Go azken itzaldira iritsi gara. Joko tenian bideo jokuri buruz hitz egiten azelan ez. Eta bukatzeko, ba, honek sortzen da bezan gonbidatu bete garri dugu ez, Jainunekain. Kultura arro desberdinetan barrenatu badan be, beretxe bideo jokotan tope deu, hauen gidoilaritzan eta ekoizpenien, zehazki. Ebil Zeppelin garatzaile taldean hasi zuen bere ibilbide profesionala, eta hostien Praenaris Estudizo Donostiarra eratu dugu Kainek. Estudizoan astapenari buruz eta arronkari buruz hitz egingo duzku, Berton. Eta zori bakarrik, aipatu behar dugu pasadan hastien, ez? Pasadan hostiralien The Silent Swan bideojokoa kaleratu da bela. Eta hori garatzeko, ba, bizitakoak, bizi izen da bezendak be, azalduko duzkuz. Da besterik barik, ja Kain prest dago nien, ba, berari mongotza ditza. Ados. Así que perecia nulo que coto. Bai, zela dugu ditut. Sei. Eta un zetu. Edo zeinak balioko dago. Nondik ipintzen da hori? Orkezpen modua hor lehengua, horia, oso ondo. Bale, ba. Ondo, ba, bueno, lehenik eta behin, ba, mila esker gameruntziari eta Euskoa Fundazioari, ba, aukera honek etxik, Landerrek lehen esan daben moduan, ba, bueno, ba, euskararekin erlazionatutako gai guztiak, eta era berrian, pues, bueno, beti da aldapan gorako borrokia, eta horretxe, ba, nero uste zolako usako oso garrantzitsua dia, eta posten espillo, ba, inbeste jende ikustia, eta bebai, ba, hemen egon alizatia. Bereziki, anekdota moduan, ontxe Madrilen, nabikazten, eta pues ona gonbidatu izana, lehen aldisa, hainbeste itzaldi eman da gero ja, ba, lehengua benetan euskeraz emateko, ba, niretzat oso unkigarria izan da, eta autobusian bueltan, ba, ikustia berriro lanbrua eta mendixak, badakit hemengoak naskatuta egongo zariela eguraldi honetaz, baina niretzat politxe izan da, eta faltan botatzen dute naskatuta egotia nire bai, eguraldi xataz. Presentazin jutsu badakat, nire bai, baina durnek ez bezala, niriak ez dakaz mugimendurik ez bide hori, kondiok ez dut ikasi hori itxean, hakien bere ikasle izango nintza, jakingo nuke. Ba hori, ba bueno, ona bueltauta, nire izena Ekain da, izen artistikoa erabiltzen dut, Jainun Ekain, pixkan marka internazional hori saiatzen lortzen, nire izena berez Ekain Zarraua da, eta Ibartarra, naiz. Eta, ba bueno, ni naiz bideojoko garatzailea, Praenaris enpresarena, bueno, enpresa, taldearena, idazle diseinatzaile da pixka, ba, produktore, produzitzaile moduan. Praenaris, ba, gure artikuluak eta barri ikusten baduzu ez, askotan jartzen dut Donostiarra garala, ez da guzti zuzena, ni Ibartarra izan da, baina egisa da, ba, eta lau taldekide sarrenetatik, ba, bueno, hiru euskalduna garala, eta bi Donostiarrak, eta nik, ba, beti aukidot pixka, loturia geisa hau Donostiarekiko Bilbokiko baino, sentitzen dut. Eta orduan, ba, moduren batean, Donostia erabaki dugu, ba, gure hori, ba, gure zentro moduan, ba, zentzu horretan Euskal Herria errepresentatzen perspektiba horretatik. Gaur egun, ontsa konta honetan zuena da, pues, pixkat, gure historixua zelakoa dan. Pixkat, hemendik, ba, etxetik gertu egon da, nire, ba, gustora sentitzen naiz, eta orduan nahi dut kontau, ba, gure historixa, perspektiba pixkat pertsonalago batetik, nun, pues, gu, ba, bertan egon da, zelan bizi izan dugun eta zelako erronkeria egin detzegun aurre, ba, iristeko ona iritzi garen lekura. Ze jaio ginen oindela hiru urteia, hasieran, eta hiru urteietan ez eta bideo jokoa garatu duzen, ondiok zentimo bat bez ez dugu ikusi. Ia, azten den iristen lehen hau. Alan dabe, amaieratzik hasitxa, esan biharra dut, historixa honek amaiera ona dakala. Baina, iritziko gara horra. Lehenik eta behin, gu jaio ginen Estudio Zirtzentzez, izenpean, Zirtzentzez, bueno, zirkua esan nahi dago ez, latinez, gara horretan ez nekan esperantza larrei hori aurrera aterako zanik, eta orduan papiskati zen olako izen egin notzen, eta gure proiektua Zirtzentzez ditzen zen bebai, hau izan zen hori, 2008ko urrian Iruñako zentro batean, karreratxo bat, de diseño bideojuegos, eta horra ziginen, pues, klaseko proiektu txo moduan, beste horren beste talde moduan. Proiekt Zirtzentzez hori, pues, 2008-eko martxoan ja azkenengo izena aldatu zeban, topautu zeban, The Silent Swan deitzen dana, eta hortik aurrera, ba, ja, gure helmuga garbiagoa, ez, bihurtu zen moduren batean izen argi horrekin.
Hemen destakatzen dut 2021an abenduan egon ginen gure lehengo bideojoko jardunaldian. Ja joko hasi eta urtebete baino berandu hau, Gamergy Madridera gonbidatu zuzkuen, Iruñetik jaitsi ginen autobusez, izugarrizko bidaia, hiru ordu lain, bueno, imagina baldozue. Baina, hemen destakatzeu bereziki ze hau izan zen lehen aldixan unguk, zelan zen, konturatu ginen maite gendula mundu honetan parte hartzia. Jendia esagutzia, ikustia beste pertsona batzuen historitzak, beste talde batzuk, eta sala benetan zehose parte, ez, hartu nahi gendun. Anekdotikoki, gogoratzen naiz, ona joan horretik, isa ez ginela joan, ze ikusi gendunean ze joko mota eta beste ze talde zihoa zen, gu behuazen, gure garai horretan, dezelen zuan ikusten, dezaten lotza zilko naiz proiektu hau eroaten badau, ez, bertara. Zorionez, komentzi duzuzkoen bertara joateko, animau ginean, eta, bueno, hori izan zen, ekidin neban, nire bizitzako akatza ondixena, asko gaitxik, azkenien abakitzen bertara joaten, ze hortik, etorri jakun, benetako pues, talde sensazioa da sentimentua hau aurrera ez, atera nahiko gendula. Ja, 2022ko ekainean, graduazioa eta gero, erabaki gendunean, hau ezala klaseko proiektua bakarrik, baizik eta sala zehose benetan da, etorkizun gertuko etorkizunean egin nahiko genduna, aldatu gendun izena, ba, estu efirzen zazetik, praenarizera. Dala, pues, ontsakaun izena, bebei latinez, praenariz, dator, praenatare, aditzetik esan nahi babela pues, navigatzia ez, itxasotik, eta orduan ba, bueno, guk itxasontziaren irudi hau dakau, eta imaginatzen dugu pues, gure estudixua itxasontzi bat izango alitz bezala, bori, itxasoak zeharkatzen eta aurrera joaten. Alan dabe, garai politxorrek ez eman asko iraun, eta konturatu ginen graduazioa zentzu horretan ba, gure taldearekiko oso eskasi izan zela. Eta 2022ko abuztuan topatu ginen ba, gure lehengo benetako bide gurutzearekin. Nun proiektu ondiok ez egon amaitxuta, eta klaseko inzentiboa eta irakaslea atzian egon barik, ba hor, zaila da topatzia, ze justifikazio mota, topau aldoen hori aurrera ateratzeko, bereziki, ze desailen zuan kungenek endun, ba, graduazioarako amaitzea gutxi gora bera, baina esan lortu, ba, bueno, lehen proiektuaren historia, imagino, ulertu aldo zuela. Orduan, hiru aukera, hauki gendu zen, momentu horretan, lehengoa da, joko utzi eta talde utzi, eta development hell hori ba, horretan ez sartu eta ekidin, eta hor, ba, bueno, norbera bere kabuz lana topatzera, edo bueno, bakoitza bere bizitzan aurrera joatia. Bigarren izango litzake, joko ustia, baina taldean jarritzea proiektu berrixekin, eta hau nahiz eta ipini duten, ez genuen oso seriozki kontemplatzen, eta jakina berez nahi genduna zen ba, jokoa eta taldea jarritxu, eta nahiz eta horrek esan izan, ba, development hell horretan buruz sartu. Jakina, hirugarren aukera hori aukeratu gendun, eta zentzu horretan, eskertu behar dutena da, ni izan nintzen pues, taldeko produzitzaia, ze lan txarra ineban, estimatzen noiz amaitxuko gendun jokua, ze erabakia bortu gendun, nien uste gendun ondiok zehile bete falta jakuzela, eta egisa esan falta jakuzen urte eta hiru hilabete. Orduan, zentzu horretan, nire lan txarra anestesiko, ona izan zen, atera zozkuna, lagundu zozkuna, ba, jokua bueltatzen. Baina, hau erabakita, ja, taldeakien aurrera jarritxunek endula, hauek zian, aurre egin behar izan getzeun beste arazo batzuk. Lehenengoa da, taldean erdixak galdu gendula. Hau da, graduazioak, pues, ba, aurrera jarritxunek zebenok jarritxu gendun, baina bestikaz, liakor zegoen zen, graduatzeko taiesta, pues, oiek, taldekide horiek galdu ingendu zen. PS5-tian hasi ginen ateratzen, PlayStation 5-tian hasi ginen ateratzen, hau da, bueno, talentz bitartez euki gendun laguntza bat, eta eskain izoskoen aukera, ba, PlayStation 5-tian jokua fizikoki atera alizateko. Hasieran hau, ametz bat zen, baina PlayStation 5-tak gerra asko eman zozkun, zeguk ordenagailuz ingendun berez jokua, eta PlayStation 5-tera sartzeko prozesu hori izan zen, ba, munduko esperientzia txarrenetako bat, zorionez ni ez naiz programatzaia, baina, bueno, behar iraien aurpegixea ikusten goizero, horrek kontatzen zeban, konto behar zeban guztia. Programazioko lan asko falta jakun ondiok, abuztuan gauz, aurreko urteko abuztuan. Artistak lan gabe gelditzu zian, ze artia da, pues, beti lehengo amaitzen dena edozen jokutan, da gero horrek programazioa jarraitzen dau faltadian beste arlo guztietan. Eta, ba, orokorrean jarraitzeko gogu guztiak lurrian zeuazen, taldean. Orduan, ba, erronka oneri aurre egiteko hartu genduen, ba, momentuen izan zen, erabaki arriskutzuena. Eta erabaki gendu naztia, bigarren jokua lehengo amaitxo aurretik. Hau da, moduren batean, gogoak topatuz, esperantza salduz. Ezaten, goez gauz bakarrik hemen lehengo jokua itxeko, baizik eta gauz hemen, estudixo moduan, talde moduan aurrera ateratzeko, eta jarritzeko honetara dedikatzen, ba, irauten damen guztia. Baina, indarra eta goguak dauzen bitxartian, guk aurrera jarraitzuko dugu.
Orduan, hasi ginen proiektu unbra ditzen zen, proiektu txua, aurrek urteko abuztuan. Enfasiz gehiago ipini nahi dut, zeharrizkutzua izan zen erabaki hau. Zan, bigarren jokua aztia lehengua maitxo aurretik eta inoiz joko bat bez atera barik. Baina, mandotzu edan, pues, arrazo jorra gaitxik, momentuan irutu jakun, agian hausala ez, gure aurrera ateratzeko modua. Eta ontxe, umbrari buruz, ba, historiaxekin jarraitxo horretik, itzen godotzu pixkat. Zer da umbra? Umbra da, ba, lehen pertsonako jokalari bakarreko joku bat, beldur psikologikoa, hau da, ez daka sustorik, tensinua, dudak, eta abar, baina susto gabe. Naztatzen ditxula persona edo majoraz maskeko estilo ziklikoa unun zuk egunero baseoz ezberdin egin behar duzu, ba, Return of the Obra Dinen antzeko atmosfera batian. Naztatu zolan, ba, narratiba esplorazioa eta puzleak, gutxi gora bera, eta jakina, beldurra. Jokuan isa guztia 1985 gutxi gora bera itxasontzi batian gertatzen da, eta gure protagonista dor, behien eskerrien ikusten duzuena, Ludwig da itxasontziko karbonerua horre ikatza botatzen dutzen makineari, makinistia, eta da historixo bat gertatzen dena eguzkisa existitzen ez den mundu batian, eta ba, gure protagonistia sartzen da itxasontzi honetan, espedizin honetan, ba, beste personai bitxi batzuekin saiatzen ba, itxasoren amaierara iristia, nun existitzen da ba, mitiko faro bat, topatu nahi da bena, ez? Eta, bueno, ba, bidai honetan, ba, amets gaiztuak okiko ditxu, ikusiko ditxu, ba, beste mundu batzuetako kreaturak, eta errealitatearen, beraren, ba, zalantzak sartuko jakuz. Gameplay moduan, hau da, ba, motorra, itxasontziaren motorra, eta jokoaren bat zati bat, hemen pasako duzu, goizero, lanian, ikatza botatzen makineari, fueieri ematen bat temperatura igotzeko, karrua alde bat ditu bestero eruaten, eta barta joko aurrera joan dela, ba, jakin hau, zailtuko da. Eta ja, jornada, zera, lanakin amaitxuta, hasiko da, pues, esploratzaile, eta zati narratibo haua. Itxasontzisa zabalduko jatzu, itzegin alko duzu pertsonaiekin, aktibidade ezberdinetan parte hartu, eta jakina, ez dago beharrik esatea, egunero, ezberdina izango dela, ez? Ba, kontoko da bena, ba, historixo hau, aurrera joan dela. Ari gara demo publiko batean lanian, aterako dugula, ba, datorren urteko hasieran. Espero dut, ez konfunditzia, datu honekin, beditzen duten bezala, baina, bueno, ondo dabil. Fiskat underground, jasi gara erakusten jardunaldi batzuetan. Orduan, honekin, ez dago esan beharrik, ba, apostura irabazi gendula. Bigarren jokuak sartziak, talde guztiak reaktibo zeban, mundu guztiak nahi zeban, bigarren joko honetan sartu, haze, desalen zuanekin ikasi genduen esperientzia guzti hori, hasi ginean aplikatzen, ba, benetan, bigarren jokuakin. Normalien gertatzen dena da, ba, lehen proiektu itxen duzuna, pues, beti da esperimentaje. Askotan ez di aurrera urtetzen arrazoi horregetxik. Desalen zuan zorionez eta zoritxarrez, bialdietatik aurrera aterazan, eta, ba, bueno, eta honekin hasi gara aplikatzen, ba, hori, ikasi genduen guztia, ba, bigarren joko honekin. Bebai, ja, bueltatzen aurreko urteko irailera, jan batean hartu gendun parte eta egin gendun joko txiki bat, ditzen dena Arimalotx, eta hau da gure lehen pausua euskerarekiko moduren batean sartzen, ez da lehen pausua da gehiago, pues, oineko atzapar bat sartzen marra horretan, eta da jokutxo bat gertatzen dena Donostian dauen hotel batean, ba, munduko etorkizun honetan, eta joku guztia igogailu batean barruan gertatzen da. Zei egunetan ingendun, beraz, erderaz eta inglesez bakarrik atera gendun, baina ari gara prestatzen honen, pues, remaster bat, bi amaiera ezberdinekin, ateratzeko estimen eta mobiletan, ba, guztiz doainik, 8 minutu irauten dau jokuak, ba, hori, atera lizateko, datorren urtean, eta jakina, ba, euskerari itzulita bebai, hor bai jango da. Ala nabe, ja jolastu honi baduzue, itch.io horri aldean, itch.io jolastu dezakazue, ba, joku honen berzino zarra, eta ez bajatzu inporta itxarotia pixkat, ba, aterako dugu laster bebai. Ta ontxe bai, historixara bueltatzen eta denboria aurrera botatzen, heltzen gara 2023ko azaroak 3ra. Zera, jokuaren irtera urtebete luzatu eta gero, lortu gendun, amets hori betetzia, eta ateratzia, ba, gure jokua Steamen ordenagailuan eta PlayStation 5ean kaja fisikoekin. Hau edia, pues, renderrak jokuan joan elzari egin bera, eta erosine bazu ez bada propaganda, dinot, benetako adalako. Baina, ondiok ez dut esan, ba, joku hau, ba, zedan, ez? Exactamente, orduan, ba, pixkat kontoko dut zuet. Ba, The Silent Swan da Walking Simulator rolako oso handi bat, eroaten gaitxuna olako Siberia alternatibo erraldoi batera, eta gure protagonista, ba, sartzen da mundu honetan, saietzen iristen, distantzian ikusten duzuen, hiri horretara, bera bertakoa izan da,
eta ba saiatzen errekuperatzen beraren arabera, ba berak bere iraganean galdu zeban zeoze. Eta hori da, ba bueno, argazki batzuk, alde artistikoa oso potentia da eta jokoan ba jolasten baduzue ikusi ahalko duzue jokoak modulun batean taldiaren historia kontatzen da. Horrek esan nahi dago alde programazioan aldia esala hain zendu eta horrek etxek ukeratu gendun kasu Walking Simulator genero hau, baina bai gekauzen bide eta irude artista asko. Orduan ba horretan sartu ginean bintzat eszenario politxoek sortzeko. Ja atera gendun, aurreko astian, lortu gendun kapitulo biztia, lortu dauz pues hori xa beratzerodun jarraitzaile baino gehiago Twitterren, eta Steamen naiz eta ez duen salmenta excesiboak auki, ba ez du lortu streamer raundirik. Jolaztia, igual Ilargiri laguntza eskatuko dut zau. Jokua jolasteko. Alana be, bueno, niz naiz kexatzen, ze Walking Simulatorrak normalian streamingerako eta bar ez dira oso joku biztosuak. Baina jolastu behinen artean lortu duz nahikoa iritzen, nahikoa review, ba media bat aukitzeko eta media hori ba 175ean ba positiboa da. Orduan zentzu horretan lasaitxu hartuta dakau, lehen joku aterata eta ja jarraitxu aldu ba hemendik aurrera eta bueno, zentzu horretan da hiru urteko kapitulo bat itxi duguna. Baina orduan ontxe iritzi gara gure bigarren bidegurutzera. Ze politxa izan da lehen joku ateralizatia eta taldea inoz baino lotura bateratuago dakau, eta zentzu horretan taldeak ez du inplosionuko laster, hori izan zala aurrek urtean okien duen arazua, baina nintxe dakau arazua ezberdina da, dela zelan jarraitzu aldu aurrera, zelan bideojokoen munduan aldugun ba, sustraiak bota eta benetan ba, gure taldea enpresa finko bat bihurtu eta esan ba, itxen dugula lan ba, gure proiektuentzat eta ez konpaginatzen ba, danok azkenien beste zoze dakau, ni masterrarien ez itxen, batzuk lanian dauz, beste batzuk ez ebez eta abarrez. Orduan konta honen dutzuet, pues, bigarren bide gurutze hau, zelako izango dan. Normalin bideojoko egitxeak arazo bat dake, eta da zailak diala saltzeko. Azkenien bideojoko bat kalkulatzen baduzu zenbat ordu kostatzen da, benda zenbat denbora sarraskeri utza da, horrek zenbat diru, soldata, finkoa badakazu, zenbat kostatzen da ben, eta horren arabera zenbat saldu beharko zendun diru hori rekuperatzeko. Bereziki, ba, gure desalentzuan, azkenien desalentzuan oso artistikoa da. Eta zaila dia olako jokomotak saltzia. Orduan, bueno, baina alanda be, dakaun aukera bat da, pues, jarraitxia itxen olako oizko bideojoko, korraitxia dakau proiektun bera hor eta ba, harimalotx. Eta hau aurrera ateratzeko modua, pues, nik bi ikuste ditxo berezik eta lagure kabuz, hau da guk ateratzen duen edozen joku, pues, nahikoa saltzia aurrengo jokua horrein dualizateko moduan, edo publisher bitartez. Dala, errezagoa, baina alanda be oso zaila. Osea, joaten gara, zera, imposiblea dan mundutik, ba, justo posiblea dan eremuan sartzen gara hor. Baina umbrarekin bebai, enfoke ezberdina da, eta zuanen ikasi duzen, desalen zuanen ikasi duzen, hainbeste gauza horreri gara saiatzen, aplikatzen, ba, errezago izateko, saltzeko eta jolasteko, eta umbra adibidez, bai izango litzake, stream bitartez jolastu errezagoa izango litzaken, joko bat jolasteko. Bigarren aukeria da, industriari geixo gustatzen jako zen jokomotak egitxea. Hau ez edo, askotan esaten dira elevator pitch kontzeptu horiek, hori da zu ascensor batean, baten batekin harrapauta bazauz, ba, ascensoria bera jisten da momenturako, zuk zure jokua saldu behar dutazu, eta behar izan nahi duzu, berak zuri diru ematia. Kontzeptu hau oso empresarioa da, baina nire ustez ondo deskribitzen dau, bideojokoen industrian eskatzen dian gauzak. Zentzu horretan, ni artista izan da, ba, lantxarra indot, ze azkenean, salentzuan edo, ni gehiago pentzo, pues, kuadroetan. Kuadro batek ze publiko objetibo daka zein eri saldu nahi dutazu. Ez daki kuadro bat ez duzu saldu nahi, kuadro bat itxen duzu eta jendieri gustatzen bajako ondo, ez? Ba, karo, baina ez da mentalidea bat zoritxarrez bideojokoen munduan funtzionatzen da bena. Orduan, gure aukera bat da, egitea, pues, olako joku oizko bat, baina salmenta puntu errezo badakana nun esaldi batien edo bi esalditan jaideia saldu aldozu. Horrega etxekordakau, proiektzizera, ontsa komentoko dutena, zedan. Horbe, bigarren aukeratxua da mikroerosketa bitartez egitea. Hau inbersorieri asko gustatzen zaie. Zuk esaten detzezu zelan lortuko dozun dirua. Zer, karo, bideojoko egin pasatzen den asko, pues igual musikalbumetan, eta bartakazu piko bat saltzen dozunien hasieran, baina gero hori jausten da bere ala, eta jazta, eta zehose salduko dozu bizitza guztian ziar, baina oso gutxi izango da hori bere lamitxuko da. Mikroerosketek betetzen den funtzinua da, piko hori jitxera malgua behizatea, eta beti minimo batian mantentzia.
Ba, karo, gu jokalarixak eta artistak izan da, ba, hori ez da zehose larriei gustatzen jakuna. Alanda bez da estrategia txala eta superbibentzia da orduan, ba, beharrezko bada egingo dugu. Baina, ekiden aldan bitxartian, ba, saiatuko gara ez, beste lekure batzuetetik, eruaten. Baita ere, mobileko jokuak edo aplikazioak egin leikez. Hau behin bersori ere eta bar, ba, asko gustatzen zaiez, mobilak, zelan esan, mobilak dira konsolekiko da ordenagailuekiko TikTok YouTuberi dan antzerakoa. Oda, zuk erabiltzen duzu egunero, minutu gutxiko sekuentzietan, eta edozen momentutan erabide, esakezu, azkenean zuk ordenagailuan joko bat jolazten badozu, mentalizo bia zara, denboria bia ardozu, hori denboriekin prestatzen duzu, baina mobila beti dakazu eskura. Orduan mobileenan, etan existitzen da, pues oso merkatu handi bat, saiatzeko hor, gauzak saltzen. Gu ordenagailuetakoak eta konsoletakoak gara, orduan ez da zehose ba, larri gustatzen jakuna be, baina, bueno, bada zehose eta horbe proiektutxo bat badakagu. Eta gero, pues, nik jendeakin hitz eginda eta aholkuak entzunda, asko aholkatzen da bena bai, ba, zerbitzuak eskaintzea beste enpresa batzuari. Hemen ezagutu gaur Basa Jaun Gimseko laguna, bere egiten da bena da, itzuli bideojokoak beste erderara eta euskerara, eta gero diru hori erabiliagien ba, beraiek nahi daben beste proiektutxoren bat egiteko ez. Horren barruan, pues, sportinak egin leik ez bebai, eta bueno, hor mundu bat dau nun zure enpresa konsideratzen baduzu almen bereziren badakala, pues, hori saldu aldotasuna beste batzueri. Guk horrezak hau zebez, eta jakina hor dakaun azkenengo posibilitatea da mobilikeko pekuo ditxasontzia moduan ba, urazpian amaitzea. Alandabe, presedentziak, ezer demostratzeko balio badau, nik uste dut hori bintzat, etorkizun, gertuko etorkizunean, ez dala gertatuko eta taldea bintzat bateratu eta dakagula. Eta horri pini ditut bi proiektutxo, ez dutena esan inoiz ezer bezoieri buruz, Fizera eta Artika, eta hori dira, pues, gu saiatzen fitxa batzuk ipintzen beste alde hauetan, bebai, gure talde nagusi eta gehienak, danak gauz Umbran, Fizera eta Artikan oso pertsona gutxi, oso denbora askean edo tanteatzen ari garan proiektutxoak dira, baina, bueno, baina Umbra aurrera atera edo esatera, zera, industriako beste apartatu, beste alde horietan bebai, lantzen saiatuko garan zatitxo batzuk dira horiek. Orduan, hori, bueno, moduren batean, nik uste dut, bueno, hasieran esan dut, historia honek amaiera ona dakala, baina gisa esan, hori desailen zuanen historia bakarrik da. Ze desailen zuanen amaiera, ba, gure estu izan, pranari zen, hasiera da. Orduan, momentuz pixkat sentitzen dut, goizegi dala, esateko, ba, guk, ondiok ze egiten dugun, eta nola itxen duzen, behar duguna da, sustraiek bota, eta hau da, horregatxe dinot, hau dela, bakurri ontsi bigarren bidegurutze handi hau. Orduan ja, pixkat amaitzen eta hasierako galderara bueltatzen, nor gara, baintxe momentuan, desailen zuanen sortzaileak. Baina bihar, ba, eman ditxudan arrazoi gaitxik, hori zaila da, alde batetik oso zaila da, jakitzea. Baina, beste alde batetik, errezagoa da. Eta erantzuna da, ba, bixar izango garala, gaur izan garanan berdina, eta atzo izan ginenan berdina, hau da, Marinelak, itxasua gurutzatzen, beste aldera iritzi arte. Mil esker. Oso oso intensi garrez da. Eta galderak hasi zaurretik guan nik botako txule lehenkoa. Ze harritxu izte, horren beste proiektu ikitzie. Eta batez beha igual Euskal Herriko garatzaileen artien ez da ohiko naiz, ez? Askotan ba, ikusten dugu alako proiektu handi bategaz estrenetan dizela, eta hostien, igual beste lizentzi batzun gana, beste ez, publisher argitaletxe batzun gana jo bierdua dela, lizentzi zen jokuek etxiko, ba, igual telesail bateko jokuren bat alan, ez? Diru irabazteko helburu horregaz. Mazuek beste bidea daukeratu duzu, hainbat proiektu duko zuez, zugin zuen, ez? Fitxe jarri duzu ez, ja, prestegoteko moduen. Eta hori ez, hor, zelan jodosun erabaki horren gana edo horrekin interesetan dut uste, oin hasi berrizek izen da. Bai, bai, oza, zeba erabaki duen diru ez aukitzea, bueno, ez dugu erabaki diru ez aukitzea, horra maitxu dugu, eta guk horra auki dauzen fitxekin, eta gure zera, gure testu ingurupean, gekaun, ba, kontestu horren arabera hartu dauz, erabaki algen duzen aukera. Orduan, zeba, ez dakit, publisherrik esaku, ez dakit, zuan esako netorri inoiz eskaintzera dirua. Eskaini izango basozkun, ba, tratuan arabera ez dakitun hartu izango gendun edo, seguramente baiet. Azkenean, ikaslea zaranien eta edo zein diru kantitatea ondo etortzen jatu da presinioan igual hartuko gendun. Edo agian ez, zaila da jakitzia. Orduan zela zeberabaki dugun nolan? Ba, bueno, nik usteot, izan dela bereziki borondatea,
eta gogua aurrera jarraitzeko. Nire uste sorteak papel oso garrantzitsu bat jolastu be bai, zaskeren ba gauza asko ez dauzure esku, ez? Nik analisi hauin aldot, baina ez dakit, baina ointxen ere ba, konfiantzako programatzeiek esaten badozta kontratau naute NFT-ak itxen Inglaterran, ba bueno, ni hor geldituko naiz. Eta holan, orduan nik esango neman taldiak sinistua dela proiektuan eta egiten ari garan gauzetan. Eta zentzu horretan, baina izten, bai nahi du dirua, ez dakigu ondiok nondik etorriko dan, baina ondo indoun zehozen ere ustez da, asko pentsau beti etorkizunean, beti gero zegoia zen itxera, eta inoiz ez ipini, hori, arrautza guztiak zesta berdinean, esaten, segu bakik egun zuanek, seguruenik ez ebala asko salduko. Orduan, danaz, esfortzu guztiak desalen zuanen ipini izan bagendu zen. Gero zuan ateratzen da, eta ez gara milionarioak bihurtzen momentuan, nik uste hor krisis existenziala handixe aukiko endula. Baina beti egon garan ez pentsatzen, ba, ez gara la desalen zuanen taldea, gara Brian Harris, eta horrek pues, esan nahi handixe bat daka, ba, horrek lortu abela kultura edo talde osasuntzu bat aukitzia, eta jakina dana etorri laikea maierara, ez, hor bostgarren aukeria, Moby Dick bezala, baina, ba, bueno, erronka horreri aurre egiten, ba, aldun moduan aurrera botatzi, orduan, ba, supervivenzia, hori da erantzuna. Bai. Nik Madrilen ikasi bideo joko diseinua, nik unibertsia dako taldeakin publikatu honen estimen dut bat, eukiren nuzu eko gizan dute planteamendu hori jarraitu jarrera bukatu ondoren edo ez, azkenean finantziazio ez genukan, ezin genuen denbora berezik asko jarri gure kabuz jarraitzeko hori desarraiatzen. Ez dutena duda pixka, bai. Zuek finanziazio bat lortu zen urtean... Zero, ez ebez. Ez, izan da lana ondoren, bat bakoitza... Bai. Eta horrela eta ez dute. Bai. Ez du auki laguntzarik, ez. Ez dakit ondo hori zelan urten zen, azkenean denboria pasatzen da eta momentuan pentsatzen dozu. Ez dakit, nik uste dut hor respektatibak zuzen aukitzia osasuntzua dala. Ze, ez dakit, ari bazara pentsatzen urrengo Among Us-a itxia edo, ezke ez da gertauko. Zena, zu ontsa ipuin bat idazten badozu, zein da posibilidadia benetan zu horretaz bizialko zara lan. Eruzte zentzu horretan eri idaztia gustatzen jata gainera, eta idazle izatea do bideojokoetara dedikatzia zure estua montatzen oso zaitzaia da, oso gutxi lortzen da, J.K. Rowlingak oso gutxi dira. Eta orduan bai, ez dakit, imagino, ez dakit, finantziazioareko buruzko konversazioak hainbeste ez gendu zela duki, eta talentzek, zelan, eskaini zozkun aukeria, PlayStation postean fizikoki ateratzeko, nire ustez, kaja fiziko hori beti izan da, pixka tunelian beste aldean zegoen argitxo hori, ez? Honetara, eta beti esan duela, okei, ingo dugu, eta maitzen dugu, maitzen ja, aterako gara. Osa, talentzek, eman zizuen izan zen, ateratzeko gokoa fizikoan, baina dugu laguntzarik gara. Laguntza teknikoa PlayStation postean portin egiteko, eta PlayStation DevKit, eta ba, kontaktuak, bueno, SelectaVision bitartez atera dugu fizikoki, orduan bereia selectakin berekin ipini zuzkuen kontaktuan, eta eskaini zuzkuen aukera hori, orduan ikizu uste dut izan dela motivazioa, alde batetik motivazioa, ba, hau izaten bada proiektua, ba, bintzat, ja amaitxuko dugu, eta auta gero desmontatzen bagara, ba, bueno, bintzat, ja joku badakau, kanpoan, zuk esan duzu moduan, ba, zentzu horretan eruztez, bigarren proiektuan triple mortal hori, ondo urten jakun, ze horrek luzatu zehuzkun esperantzan elmuga hori. Eta proiektua, gainera, itxura ona, ari daukitzen, bueno, nik hori esan albadot gure proiektu hori buruz, ne ustez, ba, horrek berriro piztu zeban esperantzaren edo gokoaren edo borondatearen zu hori ez, moduren batian. Orduan, ez do betirako zu horrek iraungo, esan nahi dut, helduko da puntoren bat, eta zikorrala dirua eta zitze egiten, da zingot, esan, guazen hirugarren jokua itxera. Ez dago inorren gainauko, ez den gainua bez, esan egon, baina ulertze oztazu azkenean, ba, bueno, baina ez dakit, zelan esan, gaztiak izan da, hau da gure bizitzeko aukera, nun esan aldo, que más vale ciento volando que pájaro en mano. Eixa, horren gainean, gustora egotia, dakaun giruakin, eta jakitzia zesaia dan, zuzureka buz joaten bazara lanatopatzera beste leku batera, ba, nahi dozun lekuan lanatopago alizatia, ba, ez dakit, moduren batean, aguantago gaitxu ez, onarte, eta espero dut, ba, datorren urtean gombidatzen banaute edo, bueno, beste jardun aldiren batean, ba, esan elizatia berdina ez, horrela jarritxu gula, eta, bueno, igual ja datorren urtean sustraia botata, ikusiko. Bai, asko hitz egiteko, parkatu galdu itxan ez pixkat. Bai. Pixkat, hortik jarraitu da, finantziazioaren kontua. Euskaraz
garatuz gero Eusko Jaurlaritzaren finantzazioaren bat lortzea posiblea da? Grisa esan ez dakit. Zenturretan, nik ez dut lan oso nahin bekak eta barbe iratzen. Ni oso zentrauta egon naiz, bajokuak aurrera ateratzen eta ez nahi sartu gehiegi mundu horretan. Baina hor ondo zabiltza, ze buruan dakat idei hori bebai, ze maien erakutsi txuan bi proiektu horietako bat zizera, euskararekin oso erlazionatuta dago. Eta orduan, fitxa bat edo alde bat umbra ja zitalaka orduan hori aurrera jarraitzu behar dugu, baina hor badako zehose saiatuko garana sartzen eta ia, moduren batean, bueltatzen bagara gure sustrai euskaldun horietara, eta egiten badugu jokuren bat ba euskarekiko edo Euskal Herriakiko ba erlazio zuzen bat dakana, ez gehiago baizik eta zuzen dakana, agian hor balego zehose topatu alduguna. Baina, guk azkenean, ikusi zuen Twitterra eta bar, ingelesez dakau. Orduan, nahiz eta guk LinkedInen eta sartzen bazara Donostiakoa garan, gure markari gara saiatzen internazionala bihurtzia. Orduan horregatik gehiena ni jokuak idazte ditu den eta bar ingelesez itzen dut. Eta gero erderara itzultzen dut, ChatGPT bitartez, osea... orduan hori, euskeraz ez dugu ezebe zuzen egin, baina bai da posibilitate bat aztertuko duguna, eta gustauko jakuna asko, berezik batzueri, zehose atera lizatik hortik ez, bai. Zinema nahi du asko bideratzen da. Adibidez. Hau ere gaur egu aukera bat dala. Ez dakit, baina aztertzen gabiltza eta da zehose behirauko duguna. Eta horregatxe posibilitate behiratuko bat, horrekin erlazionatuta dago, hasi que horri biliko da. Mila esker. Bai. Zure proiektu hauetan egiten duzun lanean, zein da zuretzat erronka handiena, ozaiena, edo zure lana, proiektuaren barruan, zein zango ditzak zuretzako ozaiena. Bai. Lehen urtietan hori, Italia bateratzea, nortzea talde bat, nun danok izkuntza berdina, hitz egiten dugu, ez, simbolikoki. Nun danok, gabiltza bai, txasuntzean analogia gabiltzen, ba, rematzen, zera, zuzenbide hor berdinean. Ontxe esango notuen asko disfrutatzeotela prozesua. Erronkarik, oza, erronkak asko dana da erronka bat. Egunero lan aitxea, altzatzia, jinkekin hitz egitea, erasoko pontzia, jardun aldi hauetara etortzia, hauet prestatzia, saietzia urduri zehotia, bueno, erronka dia. Baina, esango nuke, prozesuan berana, nik egunero arte hartzen duten horretan, ez dagoela ezer ez, ez duguna lasai ondo eta gustu da itxen ja, kultura honetan, eta hori da dudabarik lortu duen gauza ondixena, ez dara ustez. Baina hor dau, ba, diguan itzala, genia. Orduan, egunerokotasunean erronkarik ez, gustua bakarrik, baina etorkizunako perspektiba horretan, ba, sustraiek bota alizate hori, gure nortasuna topatzia, eta esateko gehiz gara talde bat bakarri baizik eta gara hau itxen dugun enpresa bat eta algara dedika honetara beldurra uki barik. Ez dakit erantzuten da den horrek. Bai, azkenean bizkat ikustan aztea ez, bideo jokoa egite duzunean ez dela bakarrik alde teknikoa, gauza da pantaiara aztea eta mugitzea, baizik eta talde kohesioa eta zera dirua lortzarena, finantzazioa, eta hori ere bideo joko horren parte da, eh? Akaso ez bideo jokoaren parte, baizik da enpresaren, edo kasu duntan prenari zen parte, bineo bat, ez dakit. Ikusi nahi nun ez, zuretzako abezzer lehen bideo joko teknikoki horren at zein diren pixat gozatzaienak edo gozatzen samuratxoenak askoa ikan dituzenak. Hori, bat taldia hona lortzia, oza, lortzia, talde hori lortzia, eta bigarrena talde hori mantentzia azkenean behar dan diruan bitartez. Eta hori lortzen badugu, ba, seguro hirugarrena beste ez ozea dela, ez? Baina momentuz horrela bai. Eta nik uste dut hor oso ondo esan dozula. Nire ustez, edozein jokon, historixa, da taldean historixa. Beti. Osea, joko asko urtetzen dira, boin daula gutxi urten zen Starfield eta bug pilua ditxu eta abar. Hori ezeuan diseinauta holan. Joko horren GDD-an hori hor ezeuan. Hori da, taldearen testu inguru praktiko realitate horren adirazle bat. Eta nire ustez hori da joku guztiekin. Ze mekanika mota erabiltzen dituen, zelan adirazten dituen beraien jokuak. Ez dakit, The Last of Us-ek ez zitsuen hainbeste animazio eta barra aukiko, ez bazitsuen animatzaileak eta idazle oso onak aukiko.
Orduan, nire ustez beti hori ba, jokua beti da taldearen proiezio bat eta bixak batera garatzen dira joko horren pues, garapen aurrera joan ala. Eta desalentzuan dudabarik hori da, eta gure bigarren jokua, bebai dozen mekaniko guztiak eta abar, danadaka testu inguru oso zehatz bat, ba, taldearen situazio, hori testu inguruana momentu horretan ez bai. Igual bukatzeko, arkoztu zuen jokuetako bat, gimina matien bai. Orduan, bai ala bai sartu behar dugu ez, atorren aztien ingo dugun lehenengo euskalak gimina mori. Eta, karo, hortik, azkenen gimina maetatik jaiotniko jokuek, justu horreko baten galditzen ziren ez, ia, aukeri egoten den horrek gero profesionalki estrenetako eta bar, badoz kasu batzuk, baina jakin gure konek ez, on gauzen egoeran, bat ez euskal herri maian, ia gemien batetik inoiz ikusi duzun edo ikusi halko gendun ez, ba, benetan profesionalki ez, komertziala izango zen joku bet, edo holako proiektu, enpresa, estudizo bat, alakorik, bueno. Game jamentan ni ez nabasko sartuta, bakarrian hartu du parte, gustauko jakun gehiagotan sartzia. Orduan hori, nik ez dut ikusi hola okurritzen jata, ze adibide famatuak oso Hollow Knight, ez? Game jam batien beti kontatzen da hortik atera zela. Bai, jakina posible da, azkenien estadistika asuntua da. Asko, proiektu utxo asko ateratzen baduzuz, ba baten bat aurrera urtengo da. Eta Euskal Herrian bakerotak egin jam geixo hoki, ba posibilitateak gerotaltu badian. Eustaz egin jamak ematen damen eskaintza honena da, dala jende pertsona askontzat lehen aldiz taldean lan egiteko asuntua. Zer garo, zezuk zure etxean proiektu utxo bat aldo zuin, baina zuk benetan nahi badozu, pues, esplash bat auki, ez? Eta hor urten industriara eta zehozetera hor talde bat behar dozu zurekin. Eta game jama izaten da, niretzat Iruñan izan zen, ba, ikasketekin hor raukin eban aukeria talde honetan parte hartzeko eta proiektu hobitzeko, baina askontzat game jam bitartez izango da. Eta orduan nire ustez, hori taldiak eta jendia ezagutzeko aukerak dauzen bitxartian, ba, jokuak proiektu gateratzeko aukerak igoko dira, eta proiektu horien artean ba, profesionalizatzeko da saltzeko aukerak, ba, ondio gehiago ez, zentzu horretan. Asi que, bai, hori da. Ados, ba, igual, honegaz amaitziko dugu, ja... Osondo. Horrean gondiorro dugu leko, baina eskerrik asko, gain. Bai, zueri, gombidatzea gaitxik. Gombidatzea.